gatazkak sortzen dira zergatik. Pertsona guztiek behar batzuk ditugulako, eta behar horiek batzutan antagonikoak direlako, beharrak mota desberdinetakoak izan daitezke. Zer gertatzen da, gatazkaren prozesu horretan, krisia sortzen denean. Hori da gertatzen zaiguna. Bakarrik, interbenitzen dugu, gatazka horren krisian, hori da eskolan dugun problema bat. Bai? Gatazka oso handia egiten denean, interbenitzen dugu. Hori ebitatu egin behar da. Nere ustez ez dugu ditugu gatazkak ebitatu behar. Los conflictos son inherentes a la vida de las personas. Ebitatu behar duguna da gatazka krisira iristea. Ze krisira iristen denean, gatazka oso handia eginda. Eta momentu hori kokerrena da interbenitzeko. Gatazkak bestela aukera oso onak dira personak ahonditzeko, personak garatzeko. Bai? Gatazken interbentzioa egokia egiteko probentzioa da tresna oso egokia. Eta gatazken aurrean interbentzioa egiteko indarkeriarik gabe interbenitu egin behar dugu. Segun ze personarekin daukagun gatazka, persona hori importantea baldin badan niretzako, eta gatazkaren azpian dauden beharrak importanteak baldin bada, kokatu behar naiz, zera, kooperazioaren eta konpromisoaren kuadrante horretan. Persona hori ez badan niretzako importantea, paso egingo dut. Trafikoan gatazka bat baldin badut eta atzekoak pitatu egiten badit, semaforoa berdea jartzen banaiz, paso egingo dut. Eta ebitazioa egokia izango da. Baina nire bikotearekin gatazka baldin badut, nire bikotea oso importantea baldin bada, eta gatazka horren atzean baldin badauden beharrak oso importanteak baldin bada, ebasioa oso jarrera txarra izango da.